Herritar gobernua, esan genuen, egingo genuela eta egiten ari gara. Aurten aurreratu dena asko izan da zalantzari gabe. Herritarrekin egotea arrunta bihurtu dugu udaletxe honetan. Hainbat bilera egitugu, hainbat batzarra egitugu. Hainbat eragileekin egon gera gai ezberdinak tratatzeko. Proiektuak aurkeztu egin dira herritarren aurrean. Ekimen garrantzitsuak auzoetara eraman ditugu. Olatu talkadalga, jazaldia o zinemaldia. Eta hau ezin dezu ukatu. Alkatea ez dela kalera jisten entzun nion lengoan hemen dagoen bati. Alkatea kalean dago, baina sekulan baino gehiago. Hori bai, protagonismori gabe, gobernu hau juten da kalea, baina humil juten gea. Guk ez ditugu argazkia bilatzen aurreko atean hemen esate zuen bezala. Guk jute gea, lanea, eta inongo protagonismo bilatu gabe. Bi adibide, martutenen, gertatu zen hauen dela urte betzat, uholdeak. Eta hor irakutsi genuen gure estiloa. Lehentasunak, aurpegi eman eta parte hartzea elkarrekin erabaki hiritarrekin. Gertatu zana, protokolo bat zegoen martxan eta errespetatu genuen, imartutene lo que hicimos fue nuestro estilo. Fuimos, cuando pasó lo que pasó, dimos la cara, fuimos a la Usolana también, pero sobre todo les escuchamos y nos dimos cuenta que había dos solicitudes muy importantes. Querían mejorar el microplan, por si volvía a pasar esto, y querían que se pusiera una vez por todas en marcha la Comisión Interinstitucional de Actuación en el Urumea. Y esto lo hemos hecho, y no es una cosa de hace un año, sigue siendo esto, está vivo, sigue habiendo una reunión hace pocos días de esta comisión. Y en las dos hemos hecho a nuestro estilo, porque en las dos han estado participando y están participando vecinos de Martutene. Ese es nuestro estilo y ahí vamos a seguir. Autobús en estación, izan daiteke, beste ejemplo bat. Se dio información de sobra, de todos los informes que iban saliendo para que el debate fuera enriquecedor, tanto a diferentes organismos como a la población en general. Luego hubo un pleno y se ha respetado lo que ha hecho el pleno. Auzo eta herriak ekimenare, beste ejemplo bada. Mila herritar baino gehiago parte hartu zuten, 800 proposamenak, danak erantzun dira, aldizkari pila bat atea dira, 16 auzo eta herri bakoitzean, euskaraz eta erderaz, bikaina lana. Eta gaina errespetoa daukau, herritarrei errespetoa diegu. Eta esaten diegutenean, beak, herri batean bizidiala zenditzen dutena, guk ditzen diegu herria. Eta esaten behar dute, auzo batean bizidiala, auzo esaten diegu. Hau guzkei ematen du, baino da, errespetatzea herritarrak esaten dutena. Eta honekin lotuta, gardentasuna. Esan genuen, gobernu gardena izango zala. Esan genuen, eta egiten ari gara. Kontratazio maila iriki genien talde politiko guztiei, sekuloan egin estana. Udalbatzarrak telebistati botatzen dira. Eskatutako informazio guztia ematen dugu. Ita indikadora oso eski zegoen eta hobetzen agia. Aurpegia ematen dugu, bai politikariek eta bai teknikariek. Sinatu genuen, inor sinatu ez duna. Dekalogo bat, gobernu onarena. Eta oraintze, onartuko dugu gobernunaren kode bat hemendik astebeteatea. Esan genuen, eta egiten nahi geha, adostasuna landuko genula. Eta akordioa lortu ditugu zuekin denekin eta beste instituzioekin gauza txikitan eta ezain txikitan. Esan genuen, udaletxontako langilea ziala, motorra eta errespeto guztia merezi zutela. Eta konbenioa sinatu dugu gehiengo sindikalarekin. Eta sindikatuekin gaude sekulan baino gehiago, astero. Eta hori egoera latz honetan. Ez da goxoa, baina hor gaude.